ongi etorri, 2012ko Izar Abesbatzaren Gabon kontzertura beste urtebete gehiago eta itxauten dugu beste hainbat edekien. Gaur, betikulez, abestuko dugu Gabon abestizek, zeguteko zuienak, eta geure abestitxuek bai. Bakizue modernotxuek izena, eta hori abestu barik ezin gara geratu. Espero dugu zuen guztok izatien, abestu gure bat duzuli abestu tranquil. Ezagutxu diren, txartotxe mazu diren. Eta hasiko gara, sortzitxer dizia pasata dauzenez, hasiko gara kontzertuen.
Klarinetiaz eta tamborraz daku Etor Lucio, eta txilibitukaz eta flautiaz daku Raquel Fernández. Kataluniako herrikoia da. Katalunian oso abesti ezagune da, eta orain urte batzuk Pau Casals, biolontxeliste famatuek katalanak, sartu zauen bere repertorio bat duen abesti hau eta mundu guztire zabaldu eman. El can de los cels, txoritxuen abesti jegur hau esan, eta txoritxuek kantaten daudie Jesusen jaitzen.
Bueno, orain momentu baten danok, badekizan erreza gauzen momentukaz pasaten batzuk sotxartu da biz, orokorrien danatan. Bai, imagineko dugu danok batera, bizi garizela mundu baketxu baten danok garizela barbinek. Ez dagoela arrazakeririk, ez pobrezirik, ez ezer. John Lennonek esan ebalez, imagin hori egingo dugu zeukaz batera, imaginatu. Imagine there no heaven. It is if you try. No hell below us. Above us only sky.
Itxartien, orain gutxu betatxe lan dugu, igual 30 behin. Bueno, ni jailetakoa nahi izango diez, bai.